Bueno, kaixo, gu Naia eta Ander gara, eta hementxe gaude 9. atala komentatzen barnetik. Orduan goazen gertatu dena komentatzera. Tipo hori joan liteke Keparen gana kontatzera? Alaitzek ez daki. Susmatzen ari da. Seguru, Ez fidatzeko daki da. galder den edo ez. Bai, seguru. Eta beste norbaitek badaki? Zuk bakarrik. Ba, orduan ukatu. Buah, bueno, ze gaiztoa. Bueno, gaiztoa ez, lagunak beti lagunak dira eta zurekin egongo dira bukaren arte hori horrela da. Bai, nik pentsatzen du lagunak egon behar direla ere egia esateko eta zintzoak izateko. Bueno, bai, baina kasuak kasu, ez? Askotan egoera hauetan, lagunek zaten zu lasai egon. Hala ere esan behar dugu horrelako gauzak ez direla egin behar. Ez dira egin behar, inoiz ez dio zuzure bikoteri adarra jarri behar. Eta gutxiago horrelako tipo batekin. Eta jarri nahi badizkiozu, lehenago utzi zure bikotea. Eta gero ja musukatu. Ez Norak eta Olatzek egin zuten moduan. Hori da. Festan beste tipo batekin enroiatu nintzen. Adios. Ai. Kero, nola antzesten duzu hori ere? Katz bat besterik ez. Nola antzesten duzun hori? La bomba. Mesedez. La bomba. Bueno, nik lehen da bizi, enioke kotxetik botako. Hori Ez? nuke, ez. Askotan, hau gertatzen da, harremanean gaizki dagoelako zerbait. Ja. Eta komunikazio falta dagoelako. Galdetuko nuke, zerk eraman zaitu adarra jartzera. Igual izan daiteke pixka bat galderren antagonikoa, ez? Izaera aldetik. Zuk uste duzu horrek eraman duela itxaso adarrak jartzera? Baliteke. Kepa paspan bat da. Gaixoa. Ez, egia da eta gorka baita, baina Keparen kasuan ez dauka aurrera botatzeko edo aurrera segitzeko olako motivaziorik. Beti dago bestearengan, itxasorengan, panpintxo bat moduan izango balitz bezala. Hori egia da. Horrek ez du esan nahi Kepak merezi duenik hau gertatzea, baina egia da. Bueno, hemendik aurrera ikusiko dugu ere nola den bere erreakzioa. Eta nik esan behar dut aktorea garen aldetik, askotan hau antzestea izan daitekela apur bat zaila, ze, klaro, guk gure bizitza realean, ez dakigu inoiz nola erreakzionatuko genukeen horrelako egoera baten aurrean, baina antzeste gaudenean egin dugu 50.000 aldiz sekuentzia hau ensaiatu dugu, eta ia dakizu ze aurpegi jarriko duzun eta gero igual estenan ez da oso natural gelditzen. Atzo nintzen etorri lagunekin zerbait hartzera. Zu ikustea etorri nintzen. Toma, Ahí ba. Ez dudala gainditu alatz. Gorka, burua joan zaizu? eta ni hor barruan, Berriz elkarrekin egon nahi dut. Zelako urgentzia daukazu maitia. Ez dizu sinisten. Ze ondo hori? Egunotan etxeran igandik urrundu. Mikelen egaitik gaizkizun dela pentsatzen nuelako. Zenbat buelta hemen ditugu Mikelerekin aurten, esan behar dut. Begira nola utzi duzun gixajoa. Izorra, izu. Pum! Norbait sartu da? Ez? Gezurrak esaten, denbora guztian. Baina gaina Denboraldi osoa gezurra esaten biei, niri ez duela nirekin itzuli nahi. Bueno, hori agian egia izan daiteke, Gero besteari ez dela inorret sartu. Azkenan, denbora guztian ez daude bata besteari, bueno, batez ere Olatzek Norari gezurrak esaten eta gertatzen ari dena ez kontatzen. Kapituluz kapitulu, nik egindako gogoeta da, Olatzek ez duela Nora maite. Gauza da, Olatzek etzekiela nola utzi Gorka, eta horretarako, Norarekin june egin da. Bai, tilin egiten diola, maitasuna dagoela, gustoko dutela elkar, bai. Hori da Gorkak ikusten duena. Eta Robirak? Eta Robirak baita. Pertsonaia eta aktorean artean ez dago hainbesteko diferentziari. Begira, ni ados nago, zurekin. Nik uste dut Olatzek, edo Olatzi Nora gustatzen zaiola eta Gorka gustatzen zitzaiola, baina ez zituela maite. Nik uste dut Olatzek ez dakiela oso ondo nola izan bikote bat. Ez. Eta orduan tratatzen du alduen moduan bikotea eta ondo badatorkien momentu horretan, eta agobiatzen ez badu. Askotan nik uste dut Olatzen pertsonaiak egiten duen ikerketa beti dela barrutik eta ez kanpotik. Beti doa barrurantz egiten bere ikerketa lan hori eta askotan besteengan, utxune asko egoten dira eta horietatik gezurra. Egia da. Bost demoralitan nik uste dut Olatzi hori pasa zaiola askotan. Oso barnerakoia dela batzutan, ez duela komunikatzen gertatzen zaiona lagunekin, eta hori orduan... arazoak ekarri dizkio. Bakarrik agertzen denean hola zabalik, bada dutxetan sartzen denean, lehen aldiz bere gorputzaren inguruan hitz egiten. Hala ere esan behar dut gu jaz gaudela institutoan, eta ja orain ez ditugula horrelako gauzak bizi, baina oso zei izan behar dela bikote bat eukitzea. Zure taldean, futbol taldean edo aktibitatean, institutoan, lagunen taldean, izan behar dela
gehiegizkoa batzuetan, 24, niretzako gehiagi. Guk esperientzia pixka bat daukagu, Bai. eta esaten dizuegu, Ez da komenigarria. ez da komenigarria, 24 pertsona batekin egotea, bakoitzak bere espazio propioa behar du. Bai. Pertsona moduan ere, bere zaletasunak Bueno, aurrera eramateko. Eta nik esan behar dut, asko postu naizela, aurten zurekin grabatzeko momentua izan dudalako. Behingoz. Ze guk ez dugu inoiz grabatu elkarrekin edo oso gutxitan, eta kanpoan oso ondo eramaten gara. Ojo, cuidado. Eta orduan, Eta hemen claro. gaizki. Eta hemen gaizki. Eta hain gogoratzearren, lehenengo denboraldian, Gorkak norarekin nahi zuen. Begira zenbat buelta eman ditugun 5 urteetan. Sentitzen dut Mikelerena. Ai, Egon lasai. ze jatorrak, ze potxolos. Bai? Zuk aurkitu zenuen bezala, ezta? Bai, ez esango nuke. Baskerrik asko zure aholkuagatik. Begirada. Osea, ojo, cuidado, sekuentza honetan asko esaten da begiekin, Hala ere, bada lehenengo aldiz pertsonai batek nora uzten duela bere lekuan. Eta posten naiz. Bai, Gorka. egia da, lehen aldiz hori gertatu da. Nora Osea, beti izaten da gehiago hitz egiten duena, eta oraingoan- eta zakarra dena. Erantzun dio Gorkak eta bere lekun utzi du. Eta gainera bukatu du esanen eskerrik asko zure aholkuagatik. Cuidado, bakizu zagatik esaten duan, no? Norak aurreko sekuentzean Eske- tabernan hori esan zuelako. Hau oso ondo egina dago gidoialdetik Hau ere. oso ondo dago pentsatuta. Nik grabaketa barneko kontu bat kontatu behar dut, ze niri gertatzen zait diskotekako sekuentziak etxean nagoenean asko disfrutatzen ditu dela, baina grabatzen okerrenak izaten dira. Bai. Ze jende pila bat dago platoan, imaginatu zenbat jende ikusten duzuen dantzatzen, ba igual 50 pertsona daude, gehi ekipoa, eta gu hor, eta guk egin behar izan duguna da momentu intimo bat, baina berez ez da intimoa, ze hor kamaratzean 50.000 pertsona daude. Eta hori ez bakarrik, baita ere guk simulatu behar dugu hor musika jartzen adiela, ez dela kasua. Osea, guk altuago hitz egin behar dugu, bastante kuriosoa da nola grabatzen den eta nola egiten diren diskoteketako, ojo, cuidado. Diskoteketako. Diskoteketako Sekuentziak. A ber, hau flashback bat da, Bai. festaren egunekoa. Bihar salatuko dut lapurreta. Ondo dago ere horrelako gauza jartzea, ze beti ematen du. Horrelako trampak eta horrelako, ezakit, pentsamendu txarrak egite dituztela nerabeek edo gaztetxoek, eta ikustea ere batzutan helduek ere ideia txarrak dituztela, Bueno, semeak gurasoen antzerakoan dira, ez? Nahiko jebia hau, Oso jebia da. Hau oso jebia da. Nik ez nuke esango justifikatua dagoenik, Ez da. Eta gero ez eta nagusiago zarenean, gero ez eta responsabilitate handiago daukazu, gauza hauek ez egiteko. Bai. Orduan esan nahi dut hemendikan, Eunat eta Peio? Peio, gaizki. Baina, bueno, beharrezkoa da, batzutan ere jendeari bere tokian jarri behar zaio, eta honek irabazita zeukan, Eta agian, hau gertatu ez balitz eta hildakoarena gertatu ez balitz, ez? litzateke. Hilketarena, agian honen ondorioz galderretzen egongo klubean. Eta hori ere beharrezkoa zen guretzako. Hala ere baita ere nik uste dut jarri beharko ginatekeela Peioren azalean, imaginatu, zure alabari, putada handi bat egin diote bideo bat konpartituz, eta normala da bere pertsonaren aurka zerbait egitea edo pentsatzea min egin nahi diozula. Jose Mari. Ai. Ai. Zai. Ze potxolos! Hemen honetan gertatzen da esan duzuna, Robi, begiradak ez. Begiradek dena kontatzen dute, eta ez da beharrezkoa gidoialdetik esatea zer gertatzen ari den, jakiteko zer gertatzen ari den. Nik uste dut oso polita egin dutela ikusten nola berak kuaderno batean badagoen burruka horretan hasteko nortzuk diren bere ingurukoak, zer gustatzen zaien, burruka bikoitza egiten ari da Aitona. Alde batetik hori gordetzen eta bestetik gaixotasun hori sufritzen. Gidoialdetik ere oso proposamen interesgarri izan dela apunteena, ez? Malenek deskubritzeko eta ez adibidez medikuaren paper bat. Hori izan daitekeela pixka teknikoagoa eta hau, ezakit, hunkigarriagoa. Eta gizatasuna ematen dio. Medikuntzako norbaitek ikusten badu da harrapatzen bazaitu, teknikoago eta hotzago geratzen da, baina gertu zaudenean maite duzun pertsona batekin nik uste dut hori gizatasun Guztiz.
keinu bat dela, eta horregatik ni emozionatu egin naiz, ikusten sekuentzia, uste dut normalizatzeko baita ere gaixotasun hauek gure inguruan ere bizi direla eta errealitate bat diela. Beti da, interesgarriagoa bizipen hau Malenek jasotzea eta ez Lili jasotzea, ze ohituta gaude heldua Lili izatera, eta orain Malenek hartu behar du ardura hau. Badakigu sortu duela aitonarekin erlazio superestu bat, eta azkenean bihurtu dela bere aitona, orduan nola bizitzen da hau ere zure etxetik, ez? Eta gainera nola bizi den egoera hau ume izan da. Eta ezkutuan. Eta eskutuan. Hori oso gogorra da. Horrelako egoerak oso gogorrak dira bizitzea. Anaiaren heriotzarekin, itxututa dagoen tipoa naiz. Mundu guztia akusatzen da bien frekia. Pixka bat bai. Ezke benetan zen marroi izatea Aimarri. Berez, jasarreratik daukazun karga bat, pertsonaia dator. Hitzen baten dizuten ezela beste zertan saiatuko. Nik eskertzen dut behingoan Aimarrek freno ematea guzti honi. Bai. Oso nekagarria izan da. Oso egia da. Egun guztietan nor izan derra akusatzen bata besteari trapu txarrak ateratzen. Nahiko da. Eta gainea, gustatzen zaizu, Arene. Bueno, bale, den ezin da, Den ezin da. Izan behar dut, faltan bota duela pixkat alaitasuna. Iruditu zait trama hau izan dela pixkat, pixutsua, denbora guztian triste edo borrokan edo sekretutan ikerketagatik, eta gero, ere triste eta tal, maitasunagatik ez dinegonarengatik, eta jo nagoelako, eta Aimar eta Arene trio hori. Bueno, pixka bat ere ikusi behar dugu Aimar disfrutatzen, ez? Eta ez karga honekin. Niri iruditzen zait batzutan, Areneren pertsonaia eta Jonen pertsonaia daudela oso mugatuta maitasunera, eta pixka bat nekagarria egiten dela, eta bereientzako ere suposatzen dugu super nekagarria izango dela, denbora guztian honekin aritzea, ez? Eta ez beste alde bat eukitzea. Nei pena ematen ditzen bada erlazio bat ez dela ona. Hala ere, irabazi artean egoten diren harreman guztiak dira nahiko toksikoak, gurea ere da super toksikoa, kolega. Bueno, niria ez da toksikoa. Bueno, zuzara utzi dutena, eta orduan triste zaude iskinetatik alde batera eta bestera. Irabazi artean ateratzen diren maitasuna romantiko guztiak, kaka bat dira, Robira. Hombre, eske maitasuna... Super toksikoak. Eske maitasuna romantikoa kontuz, Kontuz. Eta ez da beharrezkoa bikote izatea, Bueno, ez da beharrezkoa, baina kasu honetan, Arene ezin da definitu bikoterik gabe. Hori horrela da. Ez nindu inoiz ateatzen dantzatzen. Dantzatzea, ikusiko zu. Dantzatu nahi? Dantzatu nahi zu? Bai. Hau askotan gertatzen da, bikotarekin gaizki zaudenean, batean etortzen zaizunean beste pertsona berri bat, eta ikusten duzu gauza txiki bat zure bikoteak ez duena egiten, batean aurpegi aldatzen zaizu, eta tontakeria bat da, Hori esan eduk bikoteak ez duela komunikaziorik. Hombre, eta gaizki dagoela, baina... Bueno, eske, hau lotxagarria dago grabatzea, Osea, zegetxan agian... Galdera bat egin behar nuen, baina ez dut egingo... Egin. Zurekin horrela dantzatzen du? Ez dut erantzungo. Baina utzi komentarioetan. Aktorearekin konfiantza duzunean, hau oso divertigarria dantzatzea. Bai, zu guatzen zea ni Ainoarekin dantzatzen nuenean diskoteka? Lehenengo denboraldian. No, por Dios. Bai, oso ondo pasatzen genuen. Lotxagarri izan daiteke horrelako sekuentziak egitea, ensaiatu behar dituzunean, ze imaginatu 50 pertsona zuri begira, ez da zu hor. Mugimendu hau egiten. Musikarik gabe. Musikarik gabe. Cuidao. Nire gauza hauek beldura matiate. Osa, kamara hau ikusten Oi, dutenean. baka, baina eski garaia da norbait behatzetik igan ibiltzea. Denbora guztian danei, zu izan zea, bestia izan da. Irten eta man aurpegia! Lasai. Ai. Iruditzen zait kamarako la egingo duela. Ai. Enauzu beldurtuko, Zein barri da zuzuk niri kakati horrek. Hau da flasho moduko bat, ez? Galder eta Aimarren artean. Poldarra. Oi. Nahiko ausarta da Aimarre, enuko izango. Ai, soinu hori, buruarena. Uste duzu berdin bukatuko dutela? Izango litzateke super giro ona, Biak hilda, ez? Familiaren destinoa. Zuzea, psikopata bat? Ez baino, izango litzateke nahiko giro ona. Bueno, evidentea da, sekuentzia hau etorri beharko litzatekeela, berandu edo laster. Azken finean, danen atzetikan, zu egin duzu, hau zuk egin duzu, no? Ja, norbait Aimarren atzean ere. Nik esan behar daukat nahiago dudala Aimar Jon baino, Guzti honetan... Bueno, noski. Jon bada pixka bat, nola esaten da, gizona. Heterosexual hegemoniko honen aldean, Aimar bada estereotipoak apurtzen dituen pertsonaia bat, hori argi dago. Eta hori eskertzekoa da.
Bai, betez ere, bueno, irabazi arten nik esan behar dut ala ere, nahiko gizon ezberdinak aurkitzen ditugula. Desde luego. Gorka ez da gizon estereotipatu bat, Kepa ez dare, Aimar ez dare. Jonek betetzen du franja hori. Beharrezkoa dela ere, ze askotan horrelako mutilak ere aurkitzen ditugu. Eta asko gainera. Niri egia da, ikusle moduan, gustatuko litzaidakela Aimar hiltzea, ze irudituko litzaidake nahiko giro ona, bukatzea ez, azkenean zirkulo bat bezala, zuzatoz berdina aztertzera eta azkenean berdina amaituko duzu. Bazalako herria. Den. Ja, joelearo. Gogoratzen duzu lehenengo denboraldian, futbolen hasi zinetenean esan zenuela esaldi bat, eske niri grabatuta geratu zaite. Gertatzen dela, jakin ezazue, Oso ondo pasatu dugula zuekin. pasatu dugula zuekin. Ba nik ez dakit nola bukatuko duen irabazi arte, baina bukatzen den moduan bukatzen dela, jakin ezazue nik oso ondo pasatu dudala. Eta hone arte barnetik, 9 Eskerrik puntu asko. 0. Mila esker. Aio! Aio!